Bideo honetan liburuko 29. orrialdeko 28. ariketa egingo dugu. Eta dino, arrazionalizatu eta simplifikatu ahal izan eskero. Arrazionalizatzea zer da? Bada, izendatzailetik erroak desagertzea, kentzea. Eta bi kasu ikusten doguz, lehenengoan agertzen dira erroak biderkatzen, eta bigarrenean erroak agertzen dira binomio baten barruan. Binomio bat zera da, batuketa bat edo kenketa bat. Kasu honetan, lehenengoan, daukagu binomio bat, batuketa bat daukagu. Orduan, arrazionalizatzea izango da, izendatzailetik erro hau desagertaraztea. Orduen, zer dakigu? Batuketa bat daukagunean, kenketarekin biderkatu behar dugula. Eta kenketa bat daukagunean, batuketa batekin. Hau da, binomioaren konjugatuarekin biderkatu beharko dugu. Goazen ba. Lehenengo kasuan, orduen, batuketa daukagunez, biderkatu beharko dugu, barkatu da berdintza da biderketa bat. Esagatuko dut, biderketa bat daukagu. Orduan, biderkatzen dugu, kenketagaz, konjugatuarekin orduen bat, ken erro iru. Izendatzailea bat ken erro iru eta zenbakitzailea bebai bat ken erro iru baliokidea mantentzeko. Orduen, horren konturatzen gara daukagula, batuketa biderkenketa. Eta hori da, A gehi B, bider A ken B. Labur bidezko formula, hirugarrena. Eta, hau, gogoratzen baduzue, zera da, A karratu, ken B karratu. Beraz, bat karratu, ken erro iru karratu. Labur bidezko formula honen bitartez, egiten duguna da, binomioaren osagai bakoitzaren karratua. Eta hori zeberarekin kentzen dugu erro karratua. Beraz, zenbakitzailean, iru, bider, bat ken erro iru, esaztu kakoak ipintzea. Orduen da, iru, bider, bat ken erro iru, zati, bat karratu bat, eta erro iru karratu, iru. Beraz, iru, bider, bat ken erro iru, zati, minus bi. Normalean esaten dutzuet biderkatzeko zenbakitzaileak amaieran, ze batzutan simplifikatu aldugu izendatzailearekin. Kasu honetan ez, beraz, biderkatu daikegu, izango zen iru ken iru erro iru, zati, minus bi. Normalean, izendatzaileko minus hori igotzen dugu zenbakitzailera, eta orduan izango zen minus iru gehi iru erro iru, zati bi, edo gure baduzue positibo aurretik, iru erro iru, ken iru zati bi, Hori izango litzateke, azken emaitza. Bigarrena, izendatzailean daukagu kenketa, beraz biderkatzen dugu batuketagaz. Bat gehi erro bi, bat gehi erro bi. Beraz, daukaguna da, A ken B bidera A gehi B, emoteko A karratu, ken B karratu, beraz, bat karratu, ken erro bi karratu. Eta zenbakitzailean daukaguna da, bat gehi erro bi, bider bat gehi erro bi, beraz bat gehi erro bi karratu. Izendatzailean orduan daukagu, bat ken erro bi karratu bi. Eta zenbakitzailean daukaguna da, lehenengo laburbidezko formula, A gehi B karratu. Emoteko A karratu, gehi bi AB, gehi B karratu. Ordezkatzen badugu, daukagu bat karratu, gehi bi bider bat, bider erro bi, gehi erro bi karratu. Garatzen badugu, bat gehi bi erro bi, gehi erro bi karratu bi. Zati minus bat. Beraz, zenbakitzailean bat gehi bi da iru, iru gehi bi erro bi, eta izendatzailearen minusa igotzen dugu gora, orduan badugu minus kakoarekin iru gehi bi erro bi. Hurrengoan daukagu izendatzailean batuketa bat, beraz biderkatu behar dugu, konjugatuarekin, hau da kenketagaz. Erroa, ken bat. Zenbakitzailean eta izendatzailean, baliokide izateko. Beraz, zenbakitzailean daukaguna da, erroa, bider erroa ken bat, eta izendatzailean daukagu A gehi B, bider A ken B. Emoteko A karratu, ken B karratu. Beraz, erro A karratu, ken bat karratu. Izendatzailean, erro A karratu A, ken bat, eta zenbakitzailean biderkatu aldugu banatze propietatearen bitartez. Erro A bider erro A, izango da A, ken erro A.
Eta hau da geratzen dana. Den, berriro daukagu batuketa bat, batu gai bakoitza, 2 erro 2 eta 3. Beraz, kenketa izango da 2 erro 2 ken 3, eta 2 erro 2 ken 3 ere zenbakitzailean. Beraz, zenbakitzailean daukagu, izendatzailean daukagu a gehi b bideraken b, izateko a karratu ken b karratu. Beraz, 2 erro 2 kontuz orain, guztia karratu ken 3 karratu, adierazten dugu. Eta zenbakitzailean, 11 bider, 2 erro 2 ken 3, ez ahaztu kakoak. Izendatzailean, 2 erro 2 karratu izango da, 2-ren erroa eta erro 2-ren erroa. Beraz, eukiko dugu 2 karratu eta erro 2 karratu. Ez ahaztu, batzutan lehenengo biderkagaia hasten jaku berretzea. Beraz, 2 karratu 4 eta erro 2 karratu 2. Ken 3 karratu 9. Eta zenbakitzailean, 11 bider 2 erro 2 ken 3, momentuz ez dugu biderkatzen, amaiera arte. Eta orain daukagu, 4 bider 2 8 ken 9, minus 1. Minus 1 izendatzailean. Eta orain ja biderkatu aldugu, 22 erro 2 ken 33. Minusa igotzen dugu gora, eta orduen izango zen, minus 22 erro 2 ken gehi 33, eta ordenez aldatuta 33 ken 22 erro 2. Urrengo honetan, ja ez dekogu binomiorik, daukagu erro bakar bat. Beraz, pentsatu behar dugu, ia biderkagai bakoitza errotik ateratzeko, zerekin biderkatu behar dugun. Beraz, lehenengo daukaguna da 4 erro 2. Bia ateratzeko errotik beharko genduzan 4 izatea, hau da, 2 ber 4 izatea. Beraz, falta jakuz 3. Beraz, biderkatzen dugu, 2 ber 4 erro, 2 ber 3. Haren kasuan, gauza bera, 4 behar duguz, baina 3 daukagunez, falta jaku 1. Beraz, bidera. Eta b karratu falta jakuz 2. Beraz, b ber 2. Zenbakitzailean eta izendatzailean, berdina. Beraz, kasu honetan ja, izendatzailean dakoguna da biderketa bat, errotzaileak berdinak direnez, sartu daikegu errotzaile berdinean. Eta orain daukagu, 2 bider 2 ber 3, 2 ber 4, a ber 3 bider a ber 4, eta b ber 2 bider b ber 2, b ber 4. Eta zenbakitzailean, 4a bider erroa, 2 ber 3 a b karratu. Izendatzailean, atera daikeguz biderkade guztiak, 2 bider a bider b. Eta zenbakitzailean, 4a eta erroa. Eta orain, pentsetan dugu, ia zer simplifikatu aldugun. Kasu honetan, a zati a eta 4 zati b, bai. Beraz, azken emaitza, izango zen, 2 bider 4 erro, 2 ber 3, bider a, bider b karratu. Eta azkenan, berriro ere binomio bat daukagu izendatzailean, batuketa bat, beraz, biderketa gaz, erro 5 ken erro 3, erro 5 ken erro 3. Izendatzailean daukaguna da, a gehi b bider a ken b. Emoteko, a karratu ken b karratu. Izango zen, erro 5 karratu ken erro 3 karratu. Eta izendatzailean daukaguna da kenketa bider kenketa. Hau da, daukaguna da kenketa karratu, eta garatzen badugu laburbidezko formula hori da a karratu ken 2ab gehi b karratu. Ordezkatzen badugu, a karratu izango zen erro 5 karratu ken 2ab ken 2 bider erro 5 bider erro 3 gehi b karratu. Erro 3 karratu. Garatzen badugu. Izendatzailetik hasten bagara, daukagu erro 5 karratu 5 eta erro 3 karratu 3. Eta izendatzailean, erro 5 karratu 5 ken 2 bider erro 15 gehi 3.
Izendatzailean daukagu bosken iru bi, eta zenbakitzailean bos gehi iru sortzi, ken bi erro amabost. Bale. Kasu honetan, badago arrazionalizatuta, baina orain biderkagai komuna ateratzen badugu, zenbakitzailean bi izango zen sortzi zati bi lau, ken erro amabost, eta izendatzailean bi. Beraz, simplifikatu aldugu, biderkatzen dagoana, beraz, bi zati bi. Azken emaitza, lau, ken erro amabost.